Sarek eta etxeratek urteak dara matzagu gaixorik dauden presoen egoerak eragiten digun kezka plazaratzen. Era askotako gaitza dira, baina zehazki bihotzerekin lotutakoak dira hildako denean eragin dituztenak euskal presoei dagokienez. 1988tik gaur arte guztira 6 euskal preso dira espetxean bihotzeko arazoen ondorioz. Gaur, Gregorio Vicario Setién euskal presoa bizitzen ari den egoera gogorra plazaratu nahi dugu. Egun hauetan jakinarazi dugun moduan, urgentziazko ebakuntza kirurgikoa egin diote Leongo ospitalean, Burgosko espetxetik eraman dute bertara. Lau bypass jarri dizkiote, haren bizitza arriskuan baitzegoen. Daukagun informazioaren arabera, ebakuntza ongi atera da eta orain errekuperazioari ekiten dio. Gregorio Vicarioaren kasuan, egoera ez da bat barrikoa. Denbora luze derama minekin. Duela urteterdi ospitalizatu behar izan zuten lehen aldiz eta pasaren urrian oso zabaldua zegoen iskemia larria detektatu zioten eta kateterismo bat egin eta estent bat jarri zioten. Lehenago esan dugu eta orain ere esaten dugu, espetxea ez da leku egokia halako gaixotasunak tratatzeko. Espetxe araudian araututa dagoen pertsona hauek espetxetik kanpo jaso ahal dutela tratamendua eta zoritxarrez, euskal presoen kasuan ez da hori aplikatzen. Ez da datu txala preso honen adina 64 urte, ez da askatasunik gabe daraman denborare, 20 urte. Gaur Gregorio Vicario izan da, baina duela gutxi 2008ko ekainean Josetxo Arizkuren presoa Murtzean ospitaleratu zuten, bihotzeko krisi akutu bat dela eta. Gero, 2008ko azaroan urgentziaz eraman behar izan zuten ospitalera, miokardio infartu bat izan ondoren. Presonek 60 urte baino gehiago ditu eta 20 urte baino gehiago daramatza askatasunari gabe. Sarek eta etxeratek espetxeetako arduradunei eskatzen diegu ez jarraitzeko arriskuan jartzen pertsona hauen bizitza. Etengabeko osasun desasistentziari amaiera eman behar diote eta gaixotasunak berandu detektatzen zuzentzeko bitartekoak jarri. Era berean, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatzen diegu aurrerapaso bat eman dezatela, haren osasun zerbitzuen bidez presoei osasun arreta emateko. Gradu progresioa blokeatzeari uzteko eta baldintzapeko askatasunean egoteko aukera ez eragozteko eskatzen diegu espetxeetako arduradunei. Gregorio Vicario berehala 3. gradora aldatzeko eskatzen du eta baldintzapeko askatasuna onartzeko dituen gaitzen tratamendua espetxetik kanpo jasotzeko aukera izan dezan, bere urkoengatik hurbil. Neurri bera aplikatu behar zaie gaixotasun larriak dituzten beste 19 euskal presoei. Etxean nahi ditugulako eta bizirik nahi ditugulako.